Taldea gogotsu, ilusioz gainezka, aurkitze geha, eta ja eguna kontatzen liga noiz hasiko gehan. Helburua zehatza edozein igo berrirentzako bezala mailari ustea, ez? Albalin bada playoffak ekidita balin badauzkau, hobeto. Eta hortarako bi ontzialik eta azkarren atletik ustea. RC maila batetik gatoz eta igo berri bat garen heinean, jende guztia jartzen gaitu lehenengo txanda hortan. Baina, gu ez gara geratuko aurre denboralden egin dituen emaitzakin. Ez dakigulako oso ondo bai beste ekipoak ze prozesu eraman duten, preparaketa prozesu hortan. Guk garbi daukagu lehenengo estropadara ondo iritsiko garela, eta, ura jarriko gaitu gure tokian. Galiziako bai Kabo eta bai Bueu nola iritsiko diren ez dakigu. Ondarrua, Izuntza, horrelako ontzia, Kaiku bat ere ez dakigu oso ondo, ez baitugu erreferentzia askorik beraien aurka. Hor seikote bat ikusten dut, hor atzekalde hortan ibili gaitezkeenak. Askorentzat, lehen esperientzia da, goren mailan. Eta, estropa ikusiko jungo gara, ikusten ze kartzen digu liga honek. Espero deuna da, alik eta azkarren, pixka bat gora begira jartzea. Konfiantza dauka gure arraunketan, eta gure arraunketa, estropa gure arraunketa egiteko gai balin bagea, ontzia azkar ibili daitekela ikusten dugu. Vamos a recordar lo de siempre. Posturas, entrar, buscar, provocar, enganchar las palas llenas. Berak ematen dizkigu bendatuen arabera ontzia azkar dabil, gure arronketa ateratzen egun garaian. Gehien bat horrekin insistitzen digu, lasaitasuna transmititzen digu, berak bada arraun munduan urte asko damakitzi, eta hortik gure euneko una emateko indarra transmititzen digu.